Harri zaharrezko hormak, beira kolore bizi zarraituak, izan dira gure historiaren testigu isil eta berbazkoen gordailu leialak. Euskara, nortasuna, eta kultura herrigintzaren oinarri, izan dira horma hauen artean izpide eta akordio. Eta Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako erakunde gorenen lankidetzarako giltzarri. Eusko ikaskuntza sustatu genuen lehenbizi. Eta ondoren, honen eskutik, akademia. Euskaltzaindia. Ez genuen orduan sokarik eten. Zinez indartu genuen, ari berekoak baikara bederen. Izan bedi euskal herri baten ametsura. Irakasgai, ondorengoentzat ere. Jaun Andreok, zuok guztiokin, Markel Olano Arrese, Gipuzkoako diputatu nagusia. Eusko Jaurlaritzako lehendakari jauna, Euskal Hirigun Elkargoko presidentea, Euskaltzainburu jauna, gainerako herri agintariak, lagunak, ongi etorri Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Euskaltzaindiaren mendeurrena ospatzeko ekitaldi honetara. Ohorez eta atsegin handiz egiten dizuet ongi etorria Foru Aldundiaren jauregira. Etxe honetan itxuratu zen, baita lehenengoz elgarretaratu ere, orain dela 100 urte Euskararen Akademia. Ari batek lotzen gaitu beraz Euskaltzaindiarekin. 100 urteko ez hain ari mehe batek, baizik esango nuke, soka ezin sendoago batek, harrotasunez bezala erantzukizunez ere betetzen gaituen sokak. Ekitaldi honetan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ordezkaritza nirean hartzen dudanez, izen propio bat gogoan izan nahi nuke. Euskaltzaindia sortzeko ekimenetan lan arduratsu eta zentzuz betea egindako Julian Elorza Aizpuru Azpeitiarra. Gipuzkoako Aldundiak buru izan zuelarik 1919-tik 1924 Euskal Akademiaren sustatzaile eta eragile nagusietako bat izan zela aldarrikatu nahi dut zuen aurrean. Gaurko egunez, jauregi honetan eratu zen Euskal Akademia. Handik 2 egunera egin zen Euskaltzaindiaren lehen bilkura akademikoa, azkue buruzela. Harro gaude Gipuzkoar guztiok, gure foru erakundeek Euskal Akademiarekin hastapenetik izan duten loturaz. Gizalegezkoa da aitortzea beraz gaur Elorza jaunak egindako lan sakona. Aintzatespen hori helarazi nahi dizuet baita ere iraganeko naiz gaur egungo euskaltzainei. Mende beteko historian akademiatik euskararen aldeko lan isil bezain eskerga egin duzuen guzti-guztioi. Gure erakunde akademikoaren sorrerako haziak uzta ezin oparoagoa ekarri du 100 urte hauetan. Euskararekiko atxikimendua, euskara ikertu eta normalizatzeko grina, euskara arnas berritzeko langintza, hizkeraketz eta gizarteketz euskara aiolaz landu eta jagoten zain egotea, Euskaltzaindiaren lehenengo arautegian hitz agertzen den moduan. Ikusmolde kultura zabal batekin daude loturik printzipio horiek, ideologiaz edo jokabide politikoez gaindi dagoen ikusmolde batekin alegia. Euskara guztion ondarea da, lehia politikoaz kanpo utzi beharrekoa. Horixe da akademiaren sortzaileek egin zutena, Euskaltzaindiaren sorrerak ematen digun lehen garrantzizko irakaspena. Bigarren irakaspena, Euskaltzaindiaren ibilbideak eratzen du. Joan den 100 urteetan egindako bidearen mugarri nagusiak argitzen dute. Bereziki, euskara batuak. Ez bakarrik hizkuntza eredu estandar jaso bat ekarri zuelako,
baizik horrekin batera, kontzientzia berri bat zabaldu zuelako euskararen herrietara. Guk adiera kultural argi batez euskal herri deitzen dugun horretara. Hori gabe, nekez uler daitezke euskara arlo publiko eta ofizialera edatzea. Esparru akademiko eta zientifiko guztietara zabaltzea. Edabideetara iristea eta oro bat joan den mendearen amaieratik ona izan duen garabidea, mundu analogikoan bezala digitalean ere. Izan bedi alaber euskaltzaindiaren mendeurrena, etorkizunari begiratzeko aukera bat, ez bakarrik 100 urteren ibilbidea goraipatzeko aitzakia. Euskaltzale gisa mintzatu nahi nizueke. Politikaren ardurak bere gain hartzeko erantzukizuna duen euskaltzale gisa. Euskara den bezalako hizkuntza txiki bati etorkizun bat edo Mitxelenak idatzi zuen moduan, iraupena eta hazkuntza segurtatzeko behar adina tokia aurkitu nahi dion euskaltzale gisa. Euskal Herriaren historian, inoiz ez bezala, belaunaldi bat edo bi ditugu dagoeneko euskaraz eziak. Euskara erabiltzen ari direnak, era guztietako jarduera profesionaletan. Hizkuntza zorrotz eta zoli behar dutenak. Akademiak eginkizun nagusi badu esparru horretan. Hiztunek eta hiztunen behar berriei, aintzindu behar zaiei, haiei egokitzeko bide malguak aurkitu behar ditu. Gainera, nire ustez, herrigintzan eta euskalgintzan gabiltzan elkarte naiz erakunde orok bezala, gizartearen partaidetzaz egin behar du bere bidea euskaltzaindiak. Euskararen bizi berritze prozesua bidegurutzean dago. Bultzada berri bat emateko unea da, gizartearen eta herri erakundeon kemena arrasto beretik bideratzeko garaia da. Guztion lankidetzaren beharra daukagu euskara bizi berritzeko eginkizunetan, orain dela mende bat egin zen moduan. Euskaltzaindiak zeregin garrantzizko bat bete dezake, euskara eta bereziki euskararen korpusa bera bizi berritzeko adostasun soziala zabaldu, indartu eta sendotzeko. Berritzaile izateko, arriskuak hartzeko eskatu nahi nioke akademiari, ausarki jokatzeko, gizartearen ondo-ondoan egonez. Egungo mundua, euskal gizartea bera, eraldatzen ari dira abiarudea guztiz azkar batean. Bilakaera sakon horrek, etenik gabeko berrikuntza eskatzen digu guztioi, baita hizkuntzari lotutako politiketan eta egitasmoetan burubelarri gabiltzan hoi ere. Ahalegin horrek, guztiak epe luzerako begira eskatzen du. Euskararen lurraldean eta lurraldeak elkartuko dituen begira da, hizkuntzaren gaurko eta etorkizuneko garabidean. Kanpotik ezarri nahi diguten etena gaindituz, lotzen gaituen sokari atxikiz. Gipuzkoako diputatu nagusi gisa, orain dela mende bateko engainamendua berretsi nahi nuke. Apal, baina erabakitasun osoz. Engainamendua euskaltzaindiarekin, euskararen biziberritzearekin eta euskararen lurraldeetako erakundeekin. Amaitzera noa. Euskaltzaindiaren goiburua ekarri nahi nuke ekitaldi honetara. Euskara biziberritzeko eta biziberritzearen aldeko ikuspegia gidatzeko ezin hobea baita nire ustez. Jorratu ditzagun aukera berriak, ausartu gaitezen euskararentzat bide berriak bilatzen. Saiatu gaitezen batera lan egiten akademia, herri erakundeak eta gizarte eragileak. Bilatu ditzagun guztion artean, adostasun zabal bat, iraun dezagun soka horri elkar loturik, etxigabe. Labur esan da, ekin eta jarrai. Eskerrik asko. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako foru aldundiak izan ziren euskaltzaindiaren sorrera sustatu eta babestu zutenak. Garaian garaiko Euskal Herriaren erakunde gorenak. Euren izenean zuokin, Ramiro González Vicente Arabako diputatu nagusia. Lehendakari jauna, agintariok, egunen guztioi.
Ehun urte Gipuzkoako Aldundiaren jauregian bildu eta Euskaltzaindiaren lehen bilkura egin zenetik. Mendiarrona dagoeneko Euskara deituriko landarrean lanabes egokiak eskainita lurzatia hortu bilakatu eta etekin guztia ataretzako hildo aproposenak eskaintzen aritu izan saretelarik. Bolada ez da errazak. Urte oparoak. Garai latzak. Euskarak 100 urtez. Asko ikusi eta ikasitako hizkuntza izan da, zalantzarik gabe. Hala ere, Euskaltzaindia hortxe izan da. Bihotz ematen. Euskarak etorkizunari beldurrik izan ez diezaion. Oporatu zenerako bidea jorratzen. Euskara babestu eta sustatzea helburu izan da. Pausu txikienei ere etekina ateratzen jakindu akademiak. Euskara zaindu eta Euskara hartatzearen apustu eztabaida ezina da Euskaltzaindiarena. Euskara hizkuntza bateragarria, moldagarria eta bizia da. Euskarak oztopoak gainditzeko lanean elkarrekin jardutea bezalarik ez dagoela ikasi du. Horregatik, Euskarak orain arte egindako lanari erreparatuta Euskaltzaindiaren lan eskerga aitortzen jakin du. Euskarak Euskaltzaindiari asko eskertu behar badio ere. Euskaltzaindiak are gehiago zor dio gure hizkuntzari. 100 urte luzetako ibilbidean arnasa eman baitio. Elkarlana, elkar ulertzea, elkarren ganako errespetua eta hasten jarraitzeko asmo duda ezina dira guzti horren oinarri. Eta hemendik aurrerako bidean ere hala izaten jarraituko du. Euskaltzain, euskal urgazle, euskaltzale. Akademiaren mendeurrena hausnarketarako momentua besterik izan ez dadila. Eta elkarri eskua emanda beste 100 urte betetzeko pres izan gaitezela. Euskara, gure ondasunik handiena izaten jarrai desan. Berau ulertu, balioetsi, berreskuratu eta gordetzen segi desagunerako. Ekin diezaiogun, zorionak. Mende berriarekin itxaropen berriak euskararen lurraldeetan. Jaun Andreok zuokin, Jan Rene Etxegarai, Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria. Agur, c'est avec un grand plaisir que je suis parmi vous pour la clôture des festivités liées au centenaire d'Euskaltzaindia. Comme vous le savez, la communauté Pays Basque que je préside a voté son projet de politique linguistique en faveur de la langue basque, afin que la langue basque prenne toute sa place dans l'espace public, dans nos villes et dans nos villages, puisqu'elle est l'élément clé de notre territoire. Mais nous ne pourrions pas aujourd'hui mener ce travail de normalisation et de revitalisation de la langue s'il n'y avait pas eu la création d'Euskaltzaindia il y a un siècle. Cette institution, on le sait, a mené un travail fondamental en faveur de l'unification et de la modernisation de la langue basque. Un travail long et enrichissant, mais également très rude. En effet, l'attachement que porte chacun à l'Euskara aura entraîné bien des discussions animées. Si Euskaltzaindia a été créé en Biscaye, n'oublions pas que les bases du basque unifié ont été posées en 1964 à Bayonne, par Txilardegi, Lafitte, Devant, Monson Salaun, Eneko Igirigaray et l'abbé Andiazabal. Il faut souligner que depuis le Pays Basque Nord a toujours pris en compte dans le fonctionnement et les décisions d'Euskaltzaindia. Je pense notamment à Jean-Henri Tchellar, auquel on pense en ce moment, et qui fut le président d'Euskaltzaindia durant 15 ans.
Cela nous rappelle que l'Euskara puise en effet sa richesse sur les deux versants des Pyrénées. En juillet 2018, la communauté Pays Basque a reconnu Euskaltzaindia comme institution consultative officielle en charge d'établir les normes linguistiques de la langue basque et a affirmé son engagement de s'appuyer sur les conseils de l'Académie. Depuis, la communauté Pays Basque, l'Office public de la langue basque et Euskaltzaindia travaillent ensemble pour préserver la qualité de l'Euskara. Je profite également de l'occasion pour évoquer la collaboration réalisée dans le cadre de l'adressage. En effet, nous devons accompagner environ 120 communes sur les 158 que compose notre communauté dans la normalisation de leur toponymie. Je souhaite remercier Euskaltzaindia pour ce travail et ce partenariat de qualité. Nous souhaitons continuer dans cette lignée dans les mois qui viennent. Zorionak Euskaltzaindiari eta luzaz iraun beza. Eskerrik asko. Euskaltzaindiaren sorreratik 100 urte. Eta Arantzazuko biltzaretik 50 igaro direnean, Euskaltzaindiak honako adierazpen hau aurkeztu nahi dio euskal gizarteari. Euskara batuaren inguruan, eragile publiko zein pribatuek berresteko eta azpimarratzeko euskara batuaren garrantzia. Arantzazutik mundu zabalera. Guztion artean, ez bakarrik Euskaltzaindia. Egin dugun euskara batu hau baliagarri, onuragarri eta probetxagarri izan zaiola gure gizarteari. Argi agertzen da menderdi geroago, euskara batuaren ideia, estandarizazioaren bidea, onarpen sozial, zabala eta zibila lortu duela. Honetzia izan da, beraz, eta onespen horretatik abiatuta, gure helburua dela, Patxi Zabaletak esan zuen bezalaxe, behar bada, hemendik urte batzuetara, euskara batuaz hitz egitea baino, euskaraz hitz egitea. Esango nuke orain arte egindakoari buruz. Eta jarraian egin behar dugunari buruz, titulurik laburrena eta esanguratsuena dela obrak mintzo. Eta obrak mintzo hori gauzatzeko, hain zuzen ere, orain dela 100 urte asmatu zen lelo berbera gogorarazte. Ekin eta jarrai. Jaun Andreok, zuok guztiokin, Andres Urrutia Badiola, Euskaltzainburua. Egunon guztioi, lehendakari jauna, Euskal Hirigune Elkargoko lehendakaria, Gipuzkoako aldun nagusia, Arabako aldun nagusia, Bizkaiko eta Nafarroko ordezkariak, gainerako agintariak, amigos de la Real Academia Española,
amigos de la Real Acadèmia Gallega, amics de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, bestelako erakundeak eta elkarten ordezkariak, alderdi politiko, elkarte, bestelako entitate komunikabide, entitate kulturalen ordezkariak, jaun-andreok, euskaltzainkideok, egunon. Lehenengo hitzak eskerrak emateko ditut. Eskerrak euskal gizarteari, elkarte eta erakundean danari, herri erakundei. Eskerrak urte hauetan guztietan bide lagun izan zaituztegulako. Mendeurren honetan urrean lanean jardun dugulako elkarrekin. Gipuzkoako plazatik gatoz orain Euskaltzaindiaren mendeurrenak izango duen azken ekitaldi instituzionala ospatzea. Sokadantzaren bitartez, denak soka berekoa garela irudikatu dugu. Euskarak, bakotxaren jatorri eta pentsamoldea gora bera, euskara bera bilbatzen gaituelako. Euskara guztiontzat eta guztiona dela ditzera eman nahi dugulako. 100 urte egin ditu Euskararen Akademiak. 100 urte euskararen historia euskal gizartearekin eta jendearekin batera egiten. Horrexegatik, gogoan hartu behar ditu euskaltzaindiak lehendaurrez eta hasteko, euskaltzaindia bera 100 urtetan osatu duten guztiak. Euskaltzain oso, ohorezko, emeritu, urgazle, batzordekide, langile eta akademiaren lanetan parte hartu eta lagundu duten guztiak. Horiek gabe, ezinezkoa izango baitzen akademiaren jarduna. Biografia desberdinekoak izanik ere, guztion artean egin zuten, guztion artean egiten dugu, eta seguru nago, guztion artean baino etorkizunean datozenen artean ere egingo duzue, iraganeko, oraingo eta geroko euskaltzaindia. Euskaltzaindia bera gu guztiok, euskal hiztun elkartea osatzen dugun guztiok osatzen baitugu norbaitek osatzekotan. 1918-1919 urte bitarte horretan, Oñatiko Kongresutik etorri eta Eusko Ikaskuntzaren laguntzarekin sorturiko akademiak, egun, euskararentzako erakunde aholku emaile ofiziala denak, historian zehar, zinezko komunitate zientifiko eta akademikoa lortu eta ondu du, eta bere egitekoa gizartearen zerbitzuan jarri du. 100 urte geroago, euskaltzaindia zuen aurrera dator. Gizartearen aurrera dator. Bestea beste, hasierako ura, ekin eta jarrai, beste batekin elkartuz. 100 urte edo 100 urtez euskara ehuntzen. Hori egin duelako euskaltzaindiak azken 100 urte hauetan. Euskara ehundu, euskara bilbatu, euskara egituratu. Euskara instituzionalizatu egin dugu eta gizarteari zerbitzua eman diogu. 100 urte bete ditugu jarraitutasunez eta Euskal Herri osoan presente egoten, eguneroko lanean etenik gabe. Tenore bateko eta besteko gobernuak eta erregimen politikoak ezagutu ditugu. Euskararen aldekotasunak eta kontrakoak eta aurrera egin dugu beti. Euskal hiztunen elkartea aldezten, bultzatzen, aurrera eramaten. Hori baita gure zeregina, auspoa, bihotza eta kemenaren arrazoia. Hasierako ura bi arlotan mamitu zuten orduko euskaltzainek, Iker eta Jagon Sailetan. Euskara ikertzen du eta ikertuko du euskaltzaindiak, euskara jagotearekin batera. 100 urtetan, hainbat aldi igaro ditu euskarak, batera eta bestera, garai zailak, gaitzak, gozoagoak. Baina guztietan egon da zutik euskaltzaindia. Euskara jomuga bakarra duela eta gure hizkuntzari emana. La institución que hace 100 años impulsaron las diputaciones forales de Álava, Vizcaya, Guipúzcoa y Navarra para el cultivo y la promoción del euskera es hoy una realidad ya centenaria. Agradecer la presencia de aquellos que fundaron, de aquellas instituciones que fundaron la Academia, es de justicia, como lo es también el agradecer la presencia del Gobierno vasco, del Gobierno de Navarra, del Gobierno español y de la comunidad del País Vasco, Euskal Hirigune Elkartea, simbolizando de esta manera el reconocimiento institucional a Euskaltzaindia, Real Academia de la Lengua Vasca, por parte de los poderes públicos de todos los territorios del euskera.
Euskaltzaindia es, desde su creación hace un siglo, transfronteriza y plural, porque nuestra lengua, el euskera, es también transfronteriza y engloba una comunidad de hablantes también plural, una comunidad de hablantes dispersa por todo el mundo. Por ello quiero aprovechar este momento para lanzar un mensaje de cercanía, afecto y reconocimiento a la diáspora vasca con la que esta semana hemos tenido ocasión de compartir un homenaje. A esa red de personas, familias e instituciones dispersas por todo el mundo que han sido y son nuestros mejores representantes y que han trabajado denodadamente para transmitir, promocionar y difundir nuestra lengua y nuestra cultura. Euskararen batasuna lortzeko aitzindaritza hartu zuen Euskaltzaindiak eta hainbat euskal eragileekin batera Euskara batuaren gorpuztea bideratu du eta egun ere bideratzen du. Oro bat, Euskaltzaindiaren oinarrian daude bestelako realitateak, garai zail eta ilunetan sortu zituenak eta gerora berezko izaera eskuratu eta erdietzi dutenak, persolari txapelketak, AEK, Euskal Idazlen elkartea, itzultzaileak, euskarazko tituluak, uzei, ikastolak, euskarazko argitalpenak, literatura eta ikerketa lehiaketak, hiztegiak eta abar. Hasiera emanez geroztik, euskararen eta euskal kulturaren garapenerako erabakigarri gertatu eta euskalgintzan errotu egin direnak. Horrela sortu da euskalgintza modernaren azpiegitura eta hortxe egonda eta egongo da beti Euskararen Akademia. Mendeurren honek, alabaina, beste baterako bidea jorratzen eta irekitzen du. Mendeurren honetatik aurrera nahitaez, Euskaltzaindiaren lanak, Euskaltzaindiaren egitekoak, bestelako eite eta ezaugarriak izango baitituzte. Izatez, guk bete-betean egon eta bizi nahi dugu 21. mendean. Eta esango nuke, azken 14 urtetan egin ditugun aldaketak eta aleginak norabide horretan doazela. Uste dugu aldaketa horiek nabaritzen ari direla eta ondoko urtetan are gehiago nabarituko direla. Besteak beste, mendeurrena hori guztia erakusteko baliatu nahi izan dugu. Badakigu zein diren gure ongaitzak. Badakigu zein diren gure betekizunak. Euskal gizartearen behar izanei, behar bezala erantzuteko asmoz, Euskaltzaindiaren zerbitzu bokazioa aspaldikoa da, baina askartu eta indartu egin behar dugu. Eta ez dira hoiek berba hutzalak. Sare sozialetan gaude, Euskaltzaindiaren hiztegia digitalizatu egin dugu, aldian aldiko aldaketak sarera igotzen ditugu 6 hilabetero, euskarazko korpus linguistikoetan aitzindari izan ginen, eta azken urteetan egin ditugu liburuak euskarri digitalen atera ditugu, eta guztion eskura jarri ditugu. Mendeurrenaren kariaz, webgune berria dugu, erabiltzaileen mesedetan. Euskal Herriko gizarte eragile eta erakunde ofizialekin etengabeko harremanak ditugu. Beraiekin edozen bat, egitasmo antolatu eta partekatu ditugula. Gure egoitzen ateak zabaldu ditugu. Jardunaldiak, musika emanaldiak eta bizitak gidatuak eskainiz publiko zabalarentzat, euskalgintzako eragile eta elkartei harrera eginez, horiek ere erabilditzaten. Jakitun gara, aldaketa bide horrek geldiunerik gabekoa dela eta behar duela izan, eta horretarako prestatzen ari gara etorkizunari so. Baina batez ere Euskaltzaindiak mendeurrena baliatu nahi izan du euskararekin, euskal kulturarekin eta euskal gizarte osoarekin duen konpromisua berriztatzeko. Eta bide batez, dei zabala egiten dio euskal gizarte osoari, hain justu, aldi berriari, 21. mendeko korapilatzu, baina itxaropentzu honi, ilusio berrituarekin ekiteko deia. Deno baikara ezinbestekoak, euskara indartu eta normalizatuko badugu. Este centenario nos sirve, por tanto, para renovar nuestro compromiso con la sociedad y nuestra ilusión por seguir trabajando por y para el euskera, con quienes desde el ámbito público y privado laboran en el día a día para garantizar el futuro de nuestra lengua. Gracias a todas y a todos. Y una invitación a continuar juntos nuestro trabajo por la lengua vasca, como elemento significativo del acervo cultural que nos une, símbolo de nuestro ser e instrumento de cohesión social. Ona bada, iazko urrian Euskara batuaren lehen 50 urteak
gogorarazteko sustatu genuen Arantzazuko biltzarraren adierazpenaren hitzak. Euskaltzaindiak engaiamendua adierazten dio gizarteari. Ez goiti beherako esarpenaren aldetik, ez bada pedagogiaren eta konpromisoaren aldetik, ideologia politikoetatik at. Koordinazio lanaren bidez gauzatuko du Euskara Batuaren sustapena eta bultzada. Koordinazio horretan ari dira Euskaltzaindia, Euskalgintza, gizarte eragileak, herri aginteak eta gainerako erakundeak. Eta eginkizun horretan aintzat hartu behar dira Euskara Batuaren inguruko orain arteko erabakiak, Euskara estandar baten nondik norakoak. Izatez, aurrerantzean ere eman beharko dira pausoak Euskara Batuaren alorrean, Euskalgintzarekin batera. Hizkuntza zerbait bizia baita, etengabe aldatzen ari dena, gizarteak izan ditzaken premiei egokitzeko asmotan. Hitz batez esateko, Euskaltzaindiak zerbitzua eman behar dio gizarteari, eta euskaldunengandik jasotzen duena euskalduni itzuli, beraien onura eta erabilerarako. Debemos prestar ayuda al uso social del euskera. Y es evidente que debemos facilitar el camino hacia ello, porque hoy en día está cada vez más extendida la presencia del euskera en todos los territorios de Euskal Herria. En ello también debemos aunar los cometidos tradicionales de Euskaltzaindia, es decir, la investigación y el fomento del euskera mediante las secciones de investigación Iker y tutelar Yagon, tal como lo establecieron los fundadores de la Academia y como lo ha hecho la Academia a lo largo de toda su historia. On trouve dans les travaux de Euskaltzaindia des exemples très nombreux sur cette double implication. Et aujourd'hui, nous devons mener ces travaux en collaboration avec les acteurs publics et privés de la politique linguistique pour construire une politique linguistique solide autour de la langue basque. Euskaltzaindiak euskararen alorreko eta oro har euskal kulturaren eta bestelako alorreko gizarte eragileekin batera jardun nahi du eta jardun behar du. Ahalik eta modurik zabalenean. Horretan jarriko ditu indarrak hurrengo urteetan. Hartara, zuen aurrean gaude gaur, mendeurrena ixtera goazenean, eta horretarako gaude 1 urte geroago Gipuzkoako Foru Aldundiaren jauregian. Duela 1 urte, Euskaltzaindiaren lehen osoko bilkura egin zen leku eta aldi beretsuan. Zuen aurrera gatoz gure lanarekin, gure eginak, egiteak eta eginkizunak gizartearen eskura jartzera. Joan den urteko irailean izan genuen mendeurren hasierako lehen ekitaldia Baionako herrikotxean. Han, banatu zitzaigun partaidei halako kuadernoa, halako kaiera, oharrak eta abar jasotzeko. Orduantxe agindu nion nire buruari, eta gaur berresten dut agindu hura, mendeurrenaren urte osoko kontua bertan idatziko nituela eta azken honetan zuei eskainiko. Horrela egin dut. Eta gaur idatzi dut azken oharra. Hain zuzen ere, gaur, zuen aurrean azaltzen ari naizen testu hau. Kuadernoan idatzia dut, Euskaltzaindiak lantzen dituen gaiak banan-banan aztertu dituela, eta 21. mende hasieran jarri dituela bere zereginak. Horiek garabidean jartzeko, Euskaltzaindiak badaki eskaintzen duen zerbitzua azkartzearekin batera, herritarrekin, elkarte eta erakundekin, euskalgintzarekin eta herri erakundekin batera jokatu behar duela. Helburuak eta etorkizunak hor ditugu. Besteak beste, digitalizazioa, nazioartekotzea, profesionalizazioa eta gizarteratzea. Horiek izango dira gure ardatzak, gure abiaburuak eta Gipuzkoako Foru Aldun nagusiak esaten zuen bezalaxe gure arriskuak. Baina hori aurre egingo diegu. Eta horietan, Euskaltzaindia zuen zerbitzura dagoenez gero, zuen laguntza eta kolaborazioa beharrezkoa ditugu. Vocación de servicio, digitalización, internacionalización, profesionalización, socialización, no son palabras huecas para nosotros. Son los ejes de nuestro trabajo durante los próximos años. Euskaltzaindiaren historia, eta maitzera noa, Bilboko Ribera kaleko 6. zenbakiko egoitza zaharrean, euskararentzako garai ilunetan ere, atean beti egon zen euskarazko rotulu hau. Deitu gabe sartu. Ez sartu deitu gabe, Deitu gabe sartu. Euskararentzako garai zailenetan, Euskaltzaindiak beti izan zituen bere ateak zabalik euskararentzako, euskal kulturarentzako, eta gure ardaz diren hiztunentzat, eta gaur ere, ateak zabalik ditu Euskaltzaindiak. Duela 1 urte bezalaxe,
jakitun da 21. mendeko eskakizunak era askotakoak direla, eta lanabes berriak behar direla aurrera joateko, euskara bultzatzen jarraitzeko. Horien bila, horien peskizan goaz. Ekin eta jarrai izan da hasieratik gure leloa, guztion leloa. Etorkizunean ere, hala izaten segituko duena, eraberritua eta mamitua euskararen aitzinamendua ahalbidetzeko. Ona berriz gaurko ekitaldiaren leloa, denok soka berekoa gara. Ona azkenik ere gure historiaren laburpena, obrak mintzo 100 urtez euskara ehuntzen. Atxiki dezagun euskara. Arian, egunero idatzi dezagun gure etorkizuna elkarrekin. Lagunok, herritarrok, 100 urte igaro dira. Euskaltzaindian, bide lagun zaituztegula, mende berri bati hasiera eman diogu jada. Mila esker. Hitza du ekitaldi honi amaiera emateko Inigo Urkullu jaunak, Euskal Autonomia Erkidegoaren lehendakaria. Zuk duzu hitza, lehendakari jauna. Eskerrik asko, Gipuzkoako aldun nagusi jauna, euskaltzain buru jauna eta euskaltzain guztiok, herri agintari, herri ordezkari guztiok, jaun Andreok egunon. Euskaltzaindiak 100 urte bete ditu eta azken urte honetan aukera izan dugu nola, zergatik eta zertarako sortu zen gogora ekartzeko eta gogoratzeko. Oroitu dugu nolakoa zen euskararen egoera 20. mendearen hasiera hartan. Urte haietan bizitako pizkundeaz hitz egin dugu. Omendu ditugu erabakiaren atzean izan ziren norbanako eta erakundeak. Geroago etorri ziren garai ilunak ere saminez gogoratu ditugu. Urte haietan egindako lana txalotu dugu. Gogoratu dugu Euskara Batuaren sorrera. Euskarari egin dion ekarpen ikaragarria nabaritzeko. Ez geundeke gauden tokian Euskaltzaindiari eta Euskara Batuari esker ez balitz. Euskaltzaindia etorkizunera begira dago. Zuek, inork baino hobeto dakizue, aurrera jarraitu behar dela, ekin eta jarrai. Aurrera egiteko ariketa bat egiten ari gara, galdera honi erantzunez. Nola egongo da Euskara 2030 urtean? Tamainako erronkak ditugu aurrean. Arlo sozioekonomikoan eta oroar lan munduan Euskara zabaltzea, Euskara belaunaldi berriei transmititzea, aisialdian erabilera zabaltzea, ingurune digitalean egindako bidea sustatzea, Euskara ikusentzunezkoen eta ikusentzunezkoetan indartzea, edo euskarazko edukien kultur kontsumua areagotzea. 11 erronka eta beti Euskaltzaindiaren adorea, ekin eta jarrai. Zorionak zuen urteurrenean, mendeurrenean, eta eskerrik asko bihotzez zuen ekarpenagatik.